daulan. Eskerrik asko, txosnetan txandak egingo dozu esan hoi. Barrakak egunero martxan jartzen dozu esan hoi. Gure bertzoak jenteari heltzea posible egiten dabe mikrofonoak jartzen dozu esan hoi. Greba egitea eskubidea da. Gupen nahi dugu zuen lan baldintzak hobetzea. Bilbo ederra, Bilbo geunea, Bilbo transfeminista. Gero eta libreago bizi dugu jaiak, baina ondino danek ez dabe onartu kalean danona dala. Etxerako bidean hanketan dardara, naiz deitu histerika, naiz deitu pesada. Emakumeak geia zein tranza bazara, zure beldurra beste danon ardura da. Bilboko aste nagusian danontza dago lekua, baina ez badakizu egoten ez etorri. Erasotzaileak aiguretik eta gure bizitzetatik kanpora. Baita fasismoa be, ez dira pasako. Arrazakeria, transmarigolofobia, euskarafobia, lodifobia, ez dira ideia respetagarriak. Askatasunaren kontrako ekintzak dira. Jaia bai, plazera bai, baina pertsonen eta herrien askatasunaren kontrako ekintzarik ez. Ez hemen, ez Palestinan, ez Kuban, ez Mendebaldeko Saharan. Jaien zoramenean ez ahaztu gerrekor jarraitzen dabela. Ez ahaztu gerrekor jarraitzen dabela. Eta horrek egiten gaitu gu privilegiatu. Erabili gure privilegioak, gure europartasuna eta zuritasuna mundu justuagoaren alde. Munduari zuadario bastar guztietatik, baina ez da egia ez daukala konponbiderik. Desesperazioa